Ui? Kaixo? Baina, non nago? Ta, zer gertatu zait? Haintxe bertan, soilik pentsatzen ari naizenari buruz da, astelenak gorrotu dituala eta, lasagna. Soia lasagna gustatzen ez zaizu, Ba ez dakit, galetuko dio beste norbaiti. A ber, pilatuko lagun bat. Epa, kaixo, zeran? Ondo ba? Hala, zuri gustatzen zaizu lasagna? Bueno, bai. Ni pilo bat. Eta astelenak zelan? Gustatzen zaizkizu gara zen beste? Kirikolo. Hori da. Astelenei boikot, astelenei eta Israeleri. Boikot! Ea ba, uste dut hemendik norbait gehiago dagoela, norbait entzun dut hor boikot errolakorik esaten. Zoaz bilatzera. Kaixo! Kaixo. Kaixo! Zelan? Kaixo, ni Doña Rogelia dut izena. Doña Rogelia, egia da! Zelan, Doña Rogelia, nik ez da aurkeztu, ni Garfield naz. Lasagna. Egunon, Garfield. Egunon. Zu nola duzu izena? Ba, nire izena. Miguelina. Lokad izena. Kaixo, Miguelina. Kaixo. Eta uste dut hemendik norbait gehiago dagoela, ez da? A ber? Edo zer? Kaixo! Atera, kaixo! Kaixo! Epa, kaixo. Nola duzue izena? Edo ja orkestu zarete? Jadanik aurkeztu gara. Barkatu, eske memoria kortoplazista daukat. Nor da Dori? Nire laguniko berena. Ni naiz? Adalontxe aurkitu du. Hori gari. Bale. Zer naiz? Zer Sara! Sara. Baina ez erekin. Eske bizkaitarra naiz barkatu. Bueno, zer duzue... Ikaragarria. Baina zer egiten dugu hemen? Ba ez daki, nenaz gogoratzen nola naizen ona. Hau ez da itxoin. Hau ez da maketu irratia. Txe? Munduko podcast euskaldun hoberena? Izan daiteke? Si, hombre. EITBek patrozinatutako podcast bakarra? Bueno. EITBek esaten du zigarrak erretxean, bereziki ume basara. Gora zigarroa. Ni EITB ikusten dudan bakoitzean. Ni EITB... No, baina eske beraientzat sukaldatuko dut. Claro. Baina galdera batekin dizuet. Bota. Esan? Noizbait maketu irratia ikusi duzu, ezta? Bueno. Ba, egia esan da... Noizbehinka. Ikusi dena, ba, bueno. Nik iBoxen entzuten ditut. Gora iBooks. Ni nahiago dut Spotifyen. Baina batzutan asko irauten dute Spotifyera igo arte. Niri esan didate Spotifyen ez dela ezer igotzen. Gainera azkenengo saioa ez da igo oraindik. Nola ba ez da igo? Uste dut bai igo dala. Bueno, ez dakit. Nik ikusten ditut TikToken olimpiadak moduan, 4 urtero. Baina beno, a ber, nik maketu irratia ikusten duan bakoitzean, normalean hau ez da irteten. Nola ba ez da irteten hau. Josu izeneko pertsona pamposa bat agertzen da normalean. Egia da. Eta zein da bestea, ematen duela batasunitik atera dela. Maritere? Ba uste dut ni Mariterekin zertxo bai antzeman deko tal. Mariterek txapela eramaten duelako eta xuk, Garfield, ez duzu txapelik. Eta orain itxoain pizka bat. Oh my fucking god! Zer de bailera! Baino naiz? Maritere! Ez zara
guztiz leloa bezala sentitzen oraintxe bertan. Esatatik nik Mariterekin zerikuserik ez dudala. Baina beno, kenduko duta. Triste nago. Izan ere, Horbe. lotxatuta nau. Zeratik. Humillatu nauzulako. Ez. Bai. Hori gertatu ina. Baina, bera baldin bada Maritere, orduan, non daude beste Maketo irratiko partaidea. Egia da, beste bat dao. Zer gertatu da beraiekin? Zuk asiar pinta de koxu. Ni? Zap... Musu bat. Mua. Beste bat. Itxoin. Mesedes, Bai? Mesedes, ez da, Ez dut hemen, mesedes, utzi da zue bakea. Ba orduan, Baina itxoin, Zer. zu? Musu bat. a ber, Zu ez zara izango Maketo irratiko. Lio! barkatu. Bigote zari, Exitatu naiz, Bukatu inda. Ez da bukatu. Bera, Vale, zu da, Marketoko partaidea. bai, egia da hori. Baina zu ezinan Maria Roberta edo horrelako zeo zer? Pertsonalitate bikoitza dekot. Wow. Uste dut pertsonalitate bikoitza dakala. Eta zu Miguelina? esan? Ez ara izango Maketo irratira orain dela asko etorri Bueno, partaidetako bat? potxingoan egon naiz, lasai. Nire potxingoan, bai. Ene potxingo. Zelako potxingoa, Potxingo oso polita. Zintzu dira zure Maketoko izen ordainak? Ba, bueno, askok deitzen naute, Momir edo... Gora momir! Gora! Baina itxoin, zergatik? Ordun, ni naiz falta den? Bai, badirudi. Zu nor Baina- zara? Ni ez naiz izango Leandro. Leandro Sara? Edo... La Nico! La Baina Nico. Zergatik gara txotxongiloak orduan? Ez alda izango gau beltza dela? Espuki gaua. Oh my Zer dau? Zer dao? Zergatik daude anfetaminak hemen barruan? Spooky season. Baina gozoki hauek labanak dituzte barruan. Bai? Zergatik sartu dituzu labanak gozoki baputan. Zensuratu. Hau, Doraemonen boltxo magikoa dirudi. Txiribitu bat. No, Txiribitoa jotzeko. eta hor barruan ez dut ikusi sartxo bat. Sheriff. Akap. Eta hau Maketo irratia denez Maketoak japat ditugu. irrati bat dago! No. Irratia! Baina ea ba, zer gertatu zaigu? Zementze zertxo bat gertatu egin da. Baina hendik ez dut ulertzen, segatik garen txotxongilo batzuk. Gau beltza da, baina hori zer ikusia izan dezake honekin. Madarikatuta gaude! Daude edo gaude? Ikara, honek ikara beldurtzen du. Zelakoa. Baina, orduan, zer egingo dugu berriro benetazko pertsonak izateko? Aragizkoak bihurtzen. Ez dakit. Lehenengo ikusi barko dugu, Nik uste dut- nolakoak izan garen madarikatuak. Nik uste dut lehengo gauza egin behar dutena da, gure maldizioaz nolabait sendatzeko dala, Maketo irratira arpidetu. Arpidetu zaitezta jaun Andreak. Arpidetu.
Eta Twitterren jarraitu, eta TikToken, eta Spotifyren ere bai. Bueno, ya egin dugu promoa, pero ya está. Zer ingo dugu orain? Gian pentsatu harko genuke, zer gertatu alzaigu? Miguelina, zuzen zara zehazki. Miguela. Miguelina. Ez da ezer ikusten. Zebeldurre! Eguzkia! Urtzen dugoian. Lainoetako... Badirudi, argia joan dala. Eta- Koloreak. Ez daki, Kolore, agian kolore. espirituak egongo aldire mendik. Egin barko du. Zer izan da hori? Oh my god! Iba noa. Mutik eta lagunok, uste dut zerbait aurkitu dudala. Ze? Afaltzeko begiak. Egin barko dugu Ouija bat hemen zuzenean Ouija? maketo irratiko kide originalak berriz ere ona bueltatzeko. Beraz, Ouija egiteko hartu behar dugu Hau ez dago. hartu behar dugu maioko bat Tetris adibidez. Liburu sakratu bat. Kain hori da Biblia. Liburu Eta- sakratua, Jesukristorena. Eta ume txiki bat sakrifikatu behar dugu. Zori angel bat sakrifikatu behar Hau ezin ikusi. Ba, beno, az gaiteze. Lehenengo Tetris partida bat jokatuko dugu. Venga. Ondo ba, jokatuko dugu. Hemendik kumetik, oraindik ez da bere izan da. Vale. Ai, ez deko bateriarik. Katxiz la korreta. Ez deko bateria. Vale. Lehenengo. Nada, nik hasi naiz. Enbarkatu, deikote pista apur bat perjudikatua. Miopeak gara hemen. Miopeak gara. Miopeara jolazen da honetara. Vale. Animo. Maritere zure txandan. Ondo, nire txanda. Burututa nire txanda. Oh my god. Vale. Zure txanda momirrak. Zure txanda Barkatu. Hazen mugimendu ona. Wow, itzela. Itzela bai. Eta Itzela izan da. bukatzeko laniko zure txanda. Lasai. Es escudo de kot. Ai, barkatu. Escudo de protones. Zer egin behar dut, a ber. Mugitu fitxa bat. Vale, hor. Oso Bai, ondo. justo hor dakazu. Vale. Hor, ia, pizkat Oso. eskerrantz. Primeran, jake mate. Oso ondo. Oso ona. Oso ona. Vale, orain jarraitzeko Biblia Santuaren kapitolo bat irakurri behar dugu. Ondo ba. Mesedez. Ben, uste dut hau ez da hola euskaraz, baino... Itzuli. Itzuli barko dut. Itzuli momenturik jartan garenak. Momentu oso jartanga bat. Joan beste gauza batzuk egiten eta orain. Vale, bitartean prestatuko dugu umearen sakrifizioa. Vale, hau batu barko dugu. Sakrifizio. Hau pizkatu lan. Goxo. Mesedez. Bueno. Uy! Mira begira que has dituzu! Mira begira! Nire begirak. Mesedez favorez arreneta toi. Esan dezakezu begira dala puerto diozula. Begira. Zelako mingaina.
Zorrotxa. Ja, Listo, gaurkoz. Vale, uste dut aurkitu dudala zein den Bibliaren fragmentua. Pasartea. Ondo ba. Orain Biblia irakurtzera. Mesedez itzali. Ondo, Bibliako pasarteat irakurriko dugu, baina lehengo eta behin santifikatu izango orkau dugu guztiok, orduan, gurultze bat egin. Aitaren, semearen eta Espiritu Santu izenean. Amen. Ondo ba. Juda emakume bat hartu zuen, Tamar deiturikoa, bere seme handirako, Baina Judaren seme handiena, ez zitzaion jainkoari gustatzen. Eta jainkoak esan zuen, hil ezazue, eta hil zuten. Eta orduan Juda esan zion Onanli. Hartu nire seme handiaren emaztea eta berarekin ezkondu. Eta Onanek jakinda bere emaztea izango zala bere anai handiaren emaztea eta orduan ez zela bere descendentzia izango, baizik eta bere anai handiarena esan zuen. Lurran derramatuko dut ez izateko seme alabarik. Baina Horrela esan zuen. Eta hori da egin zuena. Eta orduan, jaingoikoari hau ez zitzaion bat ere gustatzen. Jaingoikoari gustatzen zaio gauzak barruan derramatzia. Baina lurrean ez da komunion ere! Eta orduan, jaingoikoak erabakizun zigor gutxi gora bera ekilibratu bat. Bere aktua, bere pekatua den antzekoa. Eta hil egin zuen. Txalabero bat. Kristoren hitza. Amen. Bale, eta bain pasa dezakegu sakrifizioaren azkenengo fasera. Itxai, baina ezin diogu kendu burua lehenago. Edo burua kendu dezakegu. Burua? No, baina kendu burua. Nori? Ez. Horri ez umea oso ondo... Oso ondo sartutaeko burua. Ez ateratzen. Ez dau beste umerik hemen. Ni dokaz beste ume bat. Umea! Ume bat? Etorri umea! Danok batera zuen etxeetan! Umea! Etorri! Zer gertatu da? Txan. Umearen burua! Aguntza da. Vale, orain Jaingoinkoaren aguntza. Jangoikoaren aguntza. egin dezakegu guztiok batera. Sakrifizio bat? Ja sakrifikatuta dago, ez berez. Bueno, bere buruaren sakrifizioa. Hitz batzuk egin barko dugu, eta sakrifizioaren ostean gure gorputzak berreskuratu beharko ditugu. Hori da teorian gertatu beharrekoa. Ongi da, uste dut hau funtzionatuko duela. Zoek zer uste duzu, Ondo hori Baina, nik uste dut ETV Iruna gertuko garela. Beraz, abestu dezagun sakrifizioen abesti tipikoa. Maritxura soan, galantori, iturria Bartolo, nahi badezu etorri. Iturrian zer dago, arrotxo zuria, biok edango dugu, nahi dugun guztia. Txoin! Bat balta zaigu beste bat! Boga, iga, laga, boga, sega, zain zoi beren, arma, tiro, pum! Itxoin, badaukat azken bat. Es el juego del gato y el ratón. Tus mejores años
clandestinidad. Es difícil claudicar. Esto empieza a ser un laberinto. ¿Dónde está la salida? Estás asustado. Tu vida va en ello. Pero alguien debe tirar del gatillo. Maketo eta gita gatillotik pultsa egin du eta Derramatu egin du lurrean. derramatu egin du lurrean. Jainkoik ere gustatzen ez zaion bezala. Orduan, Lagunak! Ai! Ei bat! Zer gertatzen zaio nire besoari? Oh my god! Saldozu, mami! Animo! Falta zaigu! Besoa! Beso guztia. Besoa! Lokartuta. Eta batez ere, en plan, belaunak. Karo, Beno. ikusten zitzaidan beitu, jesartzen bani izan hemen. Ikusten zitzaidan komo. Gure gorputzak berreskuratzea lortu egin dugu. Eskerrik asko lagundu Eskerrik asko guztioi. Begoñako Andra Mariari. Baita ere, Jesucristo gure salbatzaileari. Eta izan ezazue gabon bat oso zoriontzua. Eta oso espukia. Eta oso espukia. Eta musu beldurgarri bat zuentzat. Muak. Ondo pasa. Eta zeo zera bestuko dugu bukatzeko? Baina bestu ditugu. Aian ez. Vale, ba ez. Gero arte.